Superhéroe bat. Polizia. Superheroiak. Suhiltzaileak. Ambulantziak. Superheroi bat. Capitán América. Spiderman. Wonder Woman. Superheroiak. Bueno, baina horiek dira existitzen. Ja. Jesus. Indarrasko. Superindartsuak. Handia. Baina batzutan aldira izan bajuak eta reskatatuak. Salbatzen dabez mundua. Podere beltzak. Iteko egaz horrela. Eskuarekin. Horrela eta igazta. Beldurgarria. Invisibilidad, rayos X. Eta egan egiteko. Dana daukate simbolo bat, pan. Podereak. Laguntzen jendeari. Eta arrieskatzen haien bizitza salbatzea gaitik beste hori. Eta Jainkoa ume egin zan. Eta apaltasunez gure artean jarri eban bizilekua, maitasun eta egiaz betea.